Entzun, isiltasunaren doinu gozoa da. Urtantak lurrera erortzean egiten duen doinu leuna da. Iraganera bidaia bat egitera gonbidatzen zaitut, iragan urrunera. Imaginatu duela 14.000 urteko gizakiaren bizimodua. Imaginatu paleolitoko gizakiaren bizimodua. Haitzuloetako sarreratan bizi ziren gizakiok egunaren argia iristen den tokian. Ehizari erabat lotutako gizataldeak ziren. Elikagaien bilaketa etengabekoan eta biziraupena eguneroko ogi zutenak. Paleolitoko gizakiak egindako zaldiak, hartzak, bisonteak, oreinak begiratzea zirraragarria da. Harrigarria eta misteriotsua era berean. Madalenaroko gizakiaren artelanei begira txundituta gelditzen da gaurko gizakia. Txundituta gelditzen gara gure arbasoek errito sakratuak eta zeremonia ezezagunak egiten zituztela pentsatzean. Gu gauden tokian, milaka urte lehenago. Artea zerbait berria zela uste zenuen ala? Munduko lehen artista haien lanak begi aurrean txiki garagu. Horren soil eta bakan, duela 14.000 urteko gizakiaren gaitasunek liluraturik. Duela hainbat urte etzen uste itzuloetan aurkitutako artelanak historia aurreko gizakiak eginak izan zitezkeenik. Horren animalia irudi dotoreak, teknika bereziz marraztuak, ondoegi eginak ziruditen paleolitoko gizakiak eginak izateko. Aurkikuntza berriekin eta datazio teknikekin konbentzitu zen mundu zientifikoa. Denboran atzera egitera gonbidatu zaituztet, baina ez gara Euskal Herritik mugituko. Zestoako erdigunetik gertu Sastarrain bailaran dagoen Ekain leizean, orain dela 14.000 eta 13.000 urte bitartean egindako artelanek herritar askoren ikusmina pizten dute. Arte paleolitikoa ia Europa guztian zabaltzen da, baina pinturadun kobazuloak ez daude toki guztietan. Gehienak Iberiar penintsularen iparraldean daude, eta Frantziako erdialde eta hegoaldean. Hor ditugu esaterako Altamira, Lasko edo Tanio. Euskal Herria ere oso da oparoa Labar arteari dagokionean. Altxerri, Santimamine, Praileaitz, Areatza, El Rincón, Alkerdi, eta gaur ezagutzen ari garen Ekain. Labar santutegiak. Benetako kobazulo baten zeundela uste zenuen? Ez, Ekain berri da. Ekainen erreplika milimetrikoa. Zestoan dagoena, jatorrizko itzulotik 600 metrora. Gauza da, 1969an, Azpeitiako bi mutil, Andoni Albizuri eta Rafael Rezabalek, kobazuloko pintura horiek topatu zituztela. Beraiek inguruak milatzen zebiltzan, kobazuloak, lehen gizakiaren aztarnak topatzen zituzten, Sastarrain bailara gerturatu ziren, eta baserrian galdetu zuten, ea hemen inguruan kobazulori bazen. Eta ingurukoek kobazuloa ezagutzen zuten, baina txikia zela uste zuten, ataria bakarrik ezagutzen zutelako. Bi mutil hauek bertara sartzerakoan berehala konturatu ziren, harriak erorita zeudela, jauzita, baina kobazuloak barruraka jarraitzen zuela. Orduan beraiek barruraka sartu ziren, harriak muituta, arrastaka, eta kobazuloko irudirik garrantzitsuenak ikusitu zituzten, arrastaka junta buelta ematea lortu zutenean, panela handia ikusi zuten beraiek. Denbora askoan uste izan zen paleolitoko horma arteak paleolitoko gizakiek izaten zuten animaliekin lotura zuzena zuela. Etzen uste garai hartako gizakiak bizitza erlijioso eta errituala zuenik. Ekainen zaldia azaltzen da gehien, baina badaude oreinak, hartzak eta bisonteak ere. Orain badakigu Ekaingo historia aurreko gizakiak ez zuela zaldirik izatzen. Duela hamarkada batzuk arte, Labar artea orokorrean eizarekin lotu izan da, pentsatuz eiza oparagoa lortzeko edo marraztuko zituztela, baina orain badakigu Ekainen eta beste kobazulo askotan ez datorrela bat, gizaki haiek jaten zuten ura,
eta marraztu zuten. Ekainen oreinak jate zituzten batez ere, oreinaren hezurrak agertu dira Kobazulo atarian, baino zaldiarenak oso gutxi. Ustea dira, hori bai, ezin dugu ziur jakin zergatikan marraztu dituzten zaldiak batez ere, aditu gehienek uste dute, nolabait euren sinismenekin lotutako kontuak izan daitezkela, agian animali sakratuak edo bestelako esanahi bat zutenak izango direla, talde horrentzat bereziak zirela zeo zergaitik. Datazio teknikek artelan horiek historia aurreko gizakiak eginak direla ziurtatzen badute ere, gizaki horien bizimoduaren nondik norakoak eta itzuloetako hormetan aurkitzen ditugun pinturak zergatik egin zituzten ziurtasun osoz jakitea ezinezko lana dirudi. Aurkikuntza berriek gainera, orain arteko teoriak hankaz gora jarri ditzakete. Azkenean, beraiek ere pintatzerako orduan ez zituzten ez leku erosoenak bilatu, beraz, zerbaiten atzetikan joan ziren leku konkretu batzutara pintatzera, eta gainera, margoak ikusita, berehala konturatuko gara, ez daudela animali batzuk besteen gainean, denek daukatela bere tartea, eta norabideari begiratuta ere, zaldi gehienak, eta gainontzeko animaliak ere, Kobazulo barrura begira daude. Nolabaiteko konposizioa badago, lan bat, pentsatutako zerbait da, ez bapatean egindako zeo zer. Ekain berriko erreplikan bisita gidatu bat astera goaz. Erreplika bat da, ez da benetako itzuloa. Baina sinistu, datozen minutuetan ekainen bertan zaudetela sentituko duzue, historia aurreko gizakiak egin zituen maixulan eizo 14.000 urte beranduago. Barrura goaz, aitzuloaren ahoa pasatzen ari gara, hemen egin zuen bizimodua historia aurreko gizakiak. Badakigu aitzuloaren ataria zutela bizileku. Hemen duela 32.000 urteko gizakiaren aztarnak aurkitu dira, harrizko tresnak, hezurrez egindakoak eta ikatza edota sua egin izanaren aztarnak. Aitzuloaren ahoa pasatu eta berehala ezkerretara, lehen artelanarekin egingo dugu topo. Zaldi horrek burua eta lepoa dauzka bakarrik marraztuta, eta osorik marraztu izan balute, proportzio horiek mantenduz behintzat, Kobazuloko animalirik handiena litzateke. Eta gainera, esan beharra dugu, margotzerako garaian, mineral berezi bat erabili zutela. Manganeso oxidoa, Kobazuloan, bi kasutan bakarrik erabilitakoa. Gainontzeko pintura beltzak ikatzarekin egin zituzten, baino bi lekutan manganeso hori erabili zuten. Beraz, pentsatzekoa da leku garrantzitsuetarako edo bestela zeo zer nabarmentzeko egin zutela hori. Kobazuloan barneratzen bagara berehala eskuinera, harri berezi bat aurkituko dugu. Harri hori berezia da, ze naturalki forma berezi badauka, adituek zaldi baten buruaren itxura ikusten dute hor, hori lehen gizakiak ikusi zuen edo ez, ezin dugu ziur jakin, baina badakiguna da, harri horrek gizakiek duela 13.000 urte egindako zulo bat duela, sudurraren itxura edo sudurzularen itxura izan dezakena. Eta gainera, beko aldean ere, marrazki batzuk baditu. Guk ekainen ikus ditzakegun irudi gehienak paretetan daude, paretean, zapaian, paneletan, baino arroka horrek bi marrazki ere baditu. Talako baten panela handira iritsiko gara, zirrara sortzen duen panela, ekain mundu mailan ezagun egin duena. Pareta hontan nabarmendu dezakeguna da alde batetik kolorea, Kobazuloan pintura beltza ikusiko dugu gehien bat, baina hemen ere gorrixka hori badugu, okreak edo buztinak erabiliz lortutakoa. Eta gainera, hor badugu oso berezia den zaldiren bat ere, detaile askorekin egindako pinturak dauzkagu hemen. Belarria, begia, sudurrak eta ere, nabarmendu dizkiote zaldi bati behintzat. Panela hau esan daiteke dela Kobazuloa mundu mailan ezaguna egin duena. Historia aurrean garrantzia handia duen aurre historialari batek, esan da panela hau dela labar artean kuaternarioko zaldi perfektuenak daudela bertan. Zaldi multzo hau arte franko-kantabriarraren irudirik eder eta beratxenetakoa da, eta zaldiei dagokienez horma mihise honena.
Kobazulo askotan animalien irudi batzuetan zauri edo geziak agertu dira, ekainen ere bai, Zaldien galeriako ezkerreko panelean. Zaldi hauen artean badaude bi erdikaldean kokatuta daudenak, oso osorik marraztu zituztenak eta gainera sabelaldean gezi batzuk edo lantza batzuk dauzkate beltzez margotuta. Hori da, berezitasuna. Teoria desberdinak topatu ditzakegu, lehen aipatu dugu, garai batean pentsatzen zela izatzera izan laguntzeko marrazten zituztela, orduan agian, horregatik zaurituta marraztu zituzten. Baina, orain badakigu, ekainen bizi ziren haiek oso zaldi gutxi izatzen zituztela, ia ez zituztela izatzen. Beraz, beste zeo zer pentsa genezake ere. Agian, eta hori teoria dira, aipatu dugulen animali sakratuak izan daitezkela, agian gezi horien bitartez animaliaren espiritua edo ezaugarriak bere ganatu nahi zituzten. Entzun duzue? Hartza da. Badirudi atentzioa eman gura duela. Zuluan aurrera joan da berehala hartzei izeneko plazatxo bat dago. Estalaktita eta estalagmita eraketaz betea eta bertako sabai batean hartz bikote bat dago irudikatuta. Makurtu egin behar da horiek ikusteko. Kobazulo barrukaldean, leize zuloetan bizi ziren hartzen ezurra dauzkagu. Dagoeneko desagertu den espezie bat, gaur egungo hartzarrea baino askoz ere handiagoa zena. Eta hori izan zen, ekaingo lehenengo biztanlea edo. Gizakia sartu aurretik, hartza bizi ziren bertan, eta horietako batzuk negua bertan igarotzen ari zirela, bertan hil ziren, eta horren ondorioz arkeologoek hezur batzuk ere topatu dituzte. Eta gainera, esan bezala, badira marraztuta, paretean marraztutako bi hartz ere. Hartzkumea eta hartzama izan daitezkenak, bile daude manganesoarekin margotuta, bi alditan bakarrik erabili zuten minerala, normalean ikatza erabiltzen zuten, beraz, zauleku berezia izan daitekela pentsa dezakegu. Aitzuloan barrena azken zaldei galeria aurkituko dugu, zehazki zazpi zaldiz osatutako taldea da eta azken zaldiak dauden tokia. Zaldiak simpleagoak dira, ez dute zaldei galeriakoek duten detailerik, baina badute berezitasunik. Sabela eta Ipurdi aldea desproportzionatuak dituzte. Adituek uste dute nahita egindakoak direla eta zaldi horiek ernai marraztu zituztela. Ugalkortasunaren erritoekin lotzen da beraz, azken zaldei galeria. Ekain itzuloaren erreplika honetan azken zaldei galerian amaitzen da bisita. Gero historia aurreko gizakiak nola izatzen zuten, sua nola egiten zuten, eta Madeleine aroko gizakien artea eta bizimodua nolakoak ziren lantzen dira tailerretan. Ekain berri erreplika 2008an zabaldu zuten ekainek gordetzen duen ondarea jendarteratzeko nahiari erantzunez. Pintura guztiak ezin zirenez erreproduzitu, ekainen dauden 70 animalia iruditik 180 erreproduzitu dute. Proiektuaren sustatzaile nagusiak Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Zestoako udala izan dira, eta erreplikako lanak zuzendu dituena ZK Productionseko Renaud Sanson. Frantzian dauden Lasko eta Nio Oleizeetako erreprodukzioak ere zuzendu zituen Sansonek.